Bueno, ikusten dezutenez, gaur Genevara etorri gera, Suizara. Oso koiuntura historiko larrian bizi gara, oso koiuntura historiko berezi batean bizi gara. Eta horren adibide garbiena da, hemen gaudela, Esquerra Republicana de Kataluniako idazkari orokorrarekin, Marta Rovirarekin, besteak beste hemen exiliatu da dagolako. Eta gaur goizean ikusi dugu nola kandidato batek kartzelatik egiten zituen adierazpenak. Bueno, horrek agerian uzten du oso koiuntura historiko berezi batean bizi garela, ez? Koiuntura historiko horretan badaude nolabaiteko adibide ezberdinak bere natura argi eta garbi mai gainean jartzeko, baina bada bat gure ustez funtsezkoa dena eta da autoritarismoaren gorakada munduan, Espainiar estatuan, Europan eta bar. Eta gu beti pentsatu izan dugu koiuntura historiko berezietan eta egoera hauei aurre egiteko formula eraginkorrak behar direla, ez? Eta guk formula eraginkor bezala esaten dugu guk ordezkatzen ditugula ezker batzuk nun uste dugun gehiketa eta biderketa askoz ere eraginkorragoa dela kenketa eta zatiketa baino. Eta guk horretan ematen dugu berma bat, guk ordezkatzen ditugun ezkerrak gehitu eta biderkatu egiten dituzte beraien indarrak, ez? Biderkatu eta gehitu zer egiteko? Ba, defendatzeko programa bat oso nolabait ere programa gutxieneko programa bat dena, eta programa horretan defendatzen duguna da autodeterminazio eskubidea, preso politikoen askatasuna, politika publiko aurrerakoiak eta errepublikak, ez? Eta horren inguruan, ba, konplizidade bat eraiki dugu aspaldi honetan, badugu aliantza zabal bat, aliantza zabal horrek europarretara eraman gaitu, Espainiar hauteskundetan ere konplizidade horiek eraikitzen ari gera, eta esaten ari garena da nolabait ere formula horretan bat egingo dugula programa horren defensan Madrilen, Bruselasen, Genevan eta ez bakarrik instituzioetan. Uste dugulako hori dela gure ardura politikoa. Egoera historiko zehatz bati aurre egin formula eraginkorrekin. Eta uste dugu gehiketaren eta biderketaren formula oso eraginkorra dela eta horregatik etorri gera gaurrona lan egitera, lanean jarraituko dugu eta programa, gutxieneko programa honen defensan, arituko gera elkarlanean, konplizitatean, Kataluniako ezker soberanista eta Euskal Herriko ezker soberanista, eta oso pozik gaude, nolabait ere, gure nolabaiteko xedea izan delako, aurre egitea koiuntura historiko honi, indarrak batuz eta indarrak biderkatuz. Eta lan horretan, ba gaur beste urrats bat eman dugu.